Kaixo, ni Aiora naiz eta ikusten ari zareten bideo hau euskarazko Wikipedia pixka bat hobeto ezagutu eta editatzen ikasteko prestatu dugun ikastarotxo baten sarrera bideoa da. Ikastarotxo hau bost bideoz osatuta dago. Hau gehi beste bost. Honek ez du kontatzen. Hau sarrera bakarrik da, zerogarren bideoa. Bost bideo hauek YouTubeko erreprodukzio zerrenda batean bildu ditugu, lokalizatzeko errexak izan daitezen, eta bideo bakoitzaren informazio kajatxoan, bideo horretan lantzen denaren inguruko informazio interesgarria topatuko dezute. Lotura erabilgarriak edo baliagarriak iruditzen zaizkigunak. Horretaz gain, guzti hau txukun-txukun bilduko dugu euskarazko Wikipediako hezkuntza atarian. Bertara joan nahi baldin badezute zuzenean, informazio kajatxoan lotura utziko dizuegu. Esan bezala, ikastaroa bost bideok osatzen dute. Hau, gehi beste bost. Batzuk teorikoagoak dira eta beste batzuk praktikoagoak, baina denak dira garrantzitsuak. Lehenengo bideoan Wikipediari berari buruz hitz egingo dugu. Bere baloreak, filosofia, oinarria eta horretaz gain euskarazko Wikipediaren egoera ere ikusiko dugu pixka bat. Bigarrengoan komunitateari buruz hitz egingo dugu. Wikipedia auzolanean eraikitzen da eta horrek bere alde onak eta bere alde txarrak ditu. Hirugarren eta laugarren bideoetan Wikipediako artikulu baten oinarrizko elementuak zein diren ikusiko dugu. Loturak, erreferentziak, irudiak. Hirugarren bideoan elementu horiek zeintzuk diren ikusiko dugu eta laugarrengoan praktikoki nola egiten diren. Eta bosgarren bideoan azken urratsari buruz hitz egingo dugu, artikulu bat nola publikatu. Eta hauxe da guztia, espero dut ikastarotxo honetan ikusiko dezutena interesgarria eta baliagarria iruditzea. Eta ohar txiki bat ariketa praktikoren bat egin behar duten ikasle guztientzat. Bideo hauetan ikusiko dezuen informazioaz gain, seguruenik irakaslearen bidez ere jasoko dezute informazio eta laguntza gehiago. Eta noski, eskerrik asko euskarazko Wikipediari egingo diozuen ekarpenagatik.